Serás aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas eixir amb l'alegria de qui no té por, de qui sap que el demà, de qui sap que el demà serà millor. Seràs Gaur, 2021ko martxoaren 8 da. Data garrantzitsua da hau emakume baten bizitzan. Emakumearen nazioarteko egune baita. Horregaitik, Laixiar irratitik tartetxo bat egin gure izendotzegu egun berezi honi, eta saio berezi hau prestatu dugu. Naiz eta gu, iratita maitane, izen saio hau prestatzen ibili garenak, hau ezingo gainon aurrera atara gugaz parte hartu dabien emakume danak barik. Eta horregaitik, eskerrik asko, Lourdes, Marisa, Ainhoa, Iraide, Udane, Larraitz, Udane, Garasi, Mariapi, Kristina, Aitziber eta Laitz. Eskerrik asko neskak. que ningú t'ature mai. Seràs l'estel que guiarà. Seràs l'estel. Emakumearen nazioarteko egune danenien, egun hau emakumeon eskubideen aldeko borroka ezberdinak gogoratzeko zein eskubide horiek betetzea eskatzeko erabiltzen dan egune da. Eta pixkat egun hau historikoki zelan zelan erabakidan kontetako iratita bisok ibili gara pixkat trastietan eta historialari lanetan, ez? Bai, Eta pixkat bai. hauxe da guk topau dugune. Bueno, azteko, 1909ko otsailaren 28an ospatu zen lehenengo aldiz Nueva Yorken Amerikar Estatu Batuetako alderdi sozialistak antolatutako emakumeen egun nazionala. 1910an emakume sozialisten bigarren nazioarteko biltzarria egin zen Kopenhagen, eta bertan emakumeen bozka eskubideak aldarrikatzeaz gain, emakume langilaren nazioarteko egun bat eitie proposatu zen eta onartu zen, baina etzan egun zehatz bat adostu. Orduen, 1911an, aurreko urteko erabakiaren ondorioz, lehen aldiz ospatu zen emakume langilaren nazioarteko egune Europako zeinbat herrialdetan. Baina hau martxoaren 19an ospatu zen. Ez gaur egun ezagutzen dugun martxoaren 8an. Gero, 1914an, martxoaren 8an, Europan lehen mundu gerraren aurka eta emakumeen arteko solidaridadearen aldeko protestak egin ziren. Orduen ja hasi ziren martxoaren 8an emakumeek kalera urtetan. 1917an Errusiako iraultzaren hasiera izan zen martxoan 8an, eta emakume sozialistek emakumeen nazioarteko eguna izendatu zuten egun hau. Bai. Eta gero, martxoaren 8an finkatzearen garrantzi berezia Alexandra Kollontai komunistak izan eban. Honek emakumeentzako botoa eta dibortzioa eta abortoaren legalizazioa lortzeaz gain, 18 jai ofiziala izatea lortu eban. Era honetan, 1975an Nazio Batuen erakundeak 18 nazioarteko emakumeen eguna izendatzie adostu zaben. Bai, eta, bueno, Euskal Herri zen 1977an ospatu zen lehenengo aldiz emakumen langileen nazioarteko eguna eta Bilbon izen zen. Eta ordutik, martxoak 8an emakumeen egune ospatzen jarraitu izen dugu eta kalien gure eskubideek aldarrikatzen. Hori da. Eta honen arire, saio hau aurrera eraman dugu. Hori da. Guk bi entrevista preparatu duguz eta tarte barri baten estreinaldize egingo gube. Bai. Entrevista honek, Wikemakumeak taldeko Marisa Barrena eta Lourdes Totorika hauenari eta kide feminista dan Ainhoa Olasori eindotzieguz. Aztien zier, ataraten joango gara, honek aurkesten, eta, bueno, espero daigun asko gozatziezuk, entzuliok, eta guk asko gozatu dugu eta asko ikesi dugu saio hau prestatzen. Espero guzuek asko ikesti eta gozatzie. Orduen,
Gora, borroka feminista!